Cocha.info. Azken asteetan kaletan egon gara, gure goera lau auzetara salatzen. Pankarta, eskuorri, kartel, batzar informatibo edo bando herrikoien bitartez. Azkeneko hauek kentzeko agindua eman duelarik alkateak. Izan ere, azken hilabeteetan debekua, entzungorkeria eta jasarpena jaso dugu udalaren partetik. Udalaren espazioak erabiltzeko egindako eskareak ez dute erantzunik jaso. Antolatu ditugun ekimen eta jardueretan presentzia poliziala ugari izan da. Identifikatuak izan gara, udaltzainak gaztetxera sartu dira baimenik gabe, eta gainera aurreko astean gaztetxeko sarbidea itxi ziguten. Jarrera hauen oinarrian dauden bi auzi maigaineratu nahi dugu. Batetik, gure espazioa den gaztetxea erasotua izan da, erabileraren gaineko muga arbitrarioak ezarriz. Eta bestetik, espazio publikoaren erabilerako irizpide politikoak erabili ditu burlatako udaletxeak, gazte asanbladari hauen sarbidea ukatuz. Azken finean, burlatako gaztetxea, jokoz kanpo usteko asmo argia da. Gaurkoan, ospakizun baten deseustapen arbitrarioa izan da, baina bihar batek daki. Zer izango da hurrengoa? Utziko aldugu espazio politiko eta sozialen aurka erasoak aurko katasunik gabe aurrera egin dezaten? Honera harira, maigaineratu nahi dugu, hemen jokoan dagoena ez dela soilik gaztetxe baten aurkako eraso bat ala ospakizun soil baten debekua. Hortik haratago, askatasun politikoen aurkako erasoaldi baten aurrean kokatzen gara, antolakuntze bide bakartza dugunontzat konfrontatzea hil ala bizikoa dena. Gauzak honela, ezinbestekoa zaigu politika egiteko askatasuna aldarrikatzea eta langileen kontrolpeko espazioen gaineko jarduna normaltasun osoz aurrera namateko baldintzak sortzen. Azki da, ez gaude udalaren arbitrariotasunaren eta partzialtasunaren biktima izateko prez. Bide honetan, gure partetik, jardun politiko, sozial eta kulturala burutzeko, gaztetxearen erabilera bermatu eta espazio publikoen sarbidea eskuratzeko, hasi biderru dugun borrokan jarraituko dugu. Askatasun politikoak edatu, gaztetxea defendatu, gora burlatako!